Ei, Besne. Hombre, aspaldiko, somos. Ongi, da, ongi. Ongi. Togo pute bat orgoia. Vale, venga, pasa. Somos, azkeneko kontzerta ikusi nun, nini bilizala. Bai, oso ongi, Nahiko jende, igande arratsalde izateko, claro, jende erdia zen etorre resakaren gatik. Gure Instagrameko kontua beira ikin nintzen. Bai? Ikusi nun jartzen zula, zainetan gorri naparra eta sakamantekasen bideetan ezia. Bai, gauza da, Bai. berez nahi zolastikoa, eta bai ikasi nuen Iruñan, eta gero etorri nintzen hona Gasteiz. Orduan, bereti ere etxen asko hitz egin da sakamantekasi buruz, txikitatik, ez da, txikitako gauza da, baina berez sakamantekas zen ondokoa. Horregatik egin da, como bide hori, zen gehien baten zuten zen, berak egindako akatu zituen emakume guztiak izan zen gehien bat bide horretan, eta horregatik enplan bide hori asko egin dualako. Gero, ikusi nune bai, aipatzen zula Euskal Perreua. Bai. Ez da, galdera egin pixka bat, zure ustez perreuana nola den Euskal Herrian? Beno, badoa, gutxinaka badoa, Egia esan gero eta gehiago ikusten da, baina hala ere oraindik mutil asko falta zaizkit, perreatzen, edo gehien bat ere giro batzuk. Badira giro batzuk, oraindik perreatzen ez dena, nahiz eta reggaetoia dagoen altabozetan. Kanpoko musika denez ere eta erritmoa eta ohiturarik ere ez dut. Nik uste dut euskaldunak gehiago garela, oinak dantzaten, egin dezakegu horrela ere egin dezakegu, brazos, harin, baina ipurdiarena dugu nahiko azputa, ipurdia dugula. Zure kantak entzuten ebai haikinaz pixka bat, eta ikusi dut, entzun dut, mugikorra zintzilik izeneko abestian hasieran, kentzazpin kanta baten melodian hasiera hitzen dela. Eta galdetu nahi nizun, ia propio indako zerbait den, edo, gustatu zitzaizulako, arrazoin bat duen horrek, edo... Berez, basea, nik pianoa sartu nion, baina base egin zuen beraineko Inigok, lagun batek, eta berez, bidalizian bera bakarrik gitarra zati hori, baina uste dut sartzen dela inauten ahots pixkatxo bat, gauza da nik ez nekiela kentzazpirena zen. Eta gainera gero lagun batek esan zian, baina hau kentzazpirena da, eta zen, ez dut bilatuko abestia bestela, zikinduko zait melodia. Bai, gustatzen zait kentzazpi, baina abesti hori ez nuen entzuna edo. Ikusi dut ere bai, zure zenbait kantek, ez dakatela letrekan. Sin más, hori da, hasi nintzelako ordenagailuan produzitzen, ezak zer salsatzen pianoarekin, eta hasi nintzela igotzen, zen banekien gero aurrera nik joan neinean, nahiko nitulezkela gauzak igo eta pixkat lotxa hori, bertigo hori kentzeko. Nola ikusten zu euskal eszena, musika estilo berri dagokionez? Zure ustez ekoizten da, gutxi ekoizten da, ekoizten denoi kontsumitzen da, ez da kontsumitzen, jendea musika internazionalea jotzen du. Musika internazionalea bai, gero eta gehiago gainera jotzen dugu zen, azkenean globalizazioarekin eta Spotifyekin edo zer entzun dezakezu, baina bai, gero eta, musika euskeraz nik uste dut orain oso ongi dagoela, gero eta hobe, eta gainera estiloak aldatzen ari dira, berriak ateratzen ari dira, nik uste dut hobera doala, eta horrek ere esan nahi du gero eta kalitatea hobea ere edukiko dugula, eta gero eta gehiago kontsumituko dela ziur. Osea, positibo, ez? Bai. Ja, falta, ipurdiak gehiago mugitzea, jazta. Abantaien koska berdintzeko ez badaude